Maialeni asko gustatzen zaio abestiak bota horretik, kantatu horretik, azalpenak ematea. Bai, egia da. Orduan azalduko dut, ezta? Azaldu. Bueno, prestatu dut bersio bat, ezta? Bersio bat koronavirusarekin lotuta, noski. Baina, frantsesez, esate zaio, coronavirus esate zaio. Kojona. Coronavirus. Orduan pentsatut... Jota ere, Ez, baina pentsatut guk onera ekarreta kojonavirusa deitzea. Bale, oso. Hemen bai, akojonavirus. Akojonavirus ere, bai? Kojonavirus ere, bai? Orduan, eta kanta da Joanna Give Me Hope. Joanna Give Me Hope. Eta nola oso dantzagarria den, nik proposatzen zaituztet, nik abestuko dut, baina proposatzen dizuet, ea etorriko zareten nerekin pistara distantziak gordeta. Nola ez, baina metro bateko dut. Hori da, distantziak gordeta, dantza pixka bat egitera. Bai. Ondo iruditzen baldin mazaizue. Gainera, badaukagola erritmo afrikar bat kantak, eta afrikar dantzak egiteko zabaldu behar omen dira hankak, eta segurtasun esparrua badago orduan. Bai, eta imaginatu behar omen da, barrabilak dauzkagula edo dauzkagula, eta ez dutela elkarrukitu behar. Orduan, kojonavirusa... Artzailuz, zuk hartu tokia bintzat. Bai. Eta inguruan jarriko gara atzea. Bai, ama, barrabilak Eskua garbituko Eskua garbituko ditut, egin behar dudan zerbait eginteko. Jendeak ez ezan ikusi... Misterio, eloki bera ere dantzateko diesia zen, beraz zu garbitu eskuak, eta guazen gainontzeko... Venga. Aztekal hori hartuko dugu. Nik ere bai. Distantziak. Zarriko gara ondo sakabanatuta. Zerreko naiz momentu bat ez ona, Artzailuz. Bai. Zateko honen bertez, eta honekin bukatuko dugu saioa gaurkoz. Bai. Plazer bat izan da, kuarentenan zuen lagun izatea, jarraituko dugu, edo ez dakigu, edo izango dugu elkarren berri gaintzat. Hori da. Baialen Artzailuz, gure gatxa! Egin dantza, denok egin dantza. Etxean ere bai, venga. Hemen. Denok gara zerbaitetan onak, guazen aprobetxatzea. Berdin du bertsoak idaztea, berdin du kantak sortzea. Baina zuretzat ere taberna, bazen bigarren etxea. Beste aukera batak gelarik gelapoteoan ibiltzea. Denak! Virusa, cojonavirusa, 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 virusa, cojonavirusa, cojonavirusa. Ta zer marrazten edo idazten, ez baldin banaiz abila, asninteken ere ezkutuko abileziaren bila. Hau ez diot inori erakusten, hemen geratu dadila. Baina nik adibidez ahoan sar nezake ukabila. Telebistako kateak ere entretenitzeko daude, ta denak birusak gora eta bera jakokoteraino gaude. Berentzat eskaera bat egin zazute mesede, jarrikoen kaletra hilpenta berri balbe mendita jaunda jabe. Virusa, cojonavirusa, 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 virusa, cojonavirusa, cojonavirusa. Honek pelikula bat dirudi, hau da haupa etxe beste, baina 15 egun ta hilabete ere ez dira hainbeste.
herri honetan bada 11, gazte eta ja ez hain gazte, horma artean sartuta ene batek daki zenbat aste denak. Birusa, koronavirusa, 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 virusa, koronavirusa, koronavirus. Venga, azkena! Virusa, koronavirusa, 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 virusa, koronavirusa.